Ane Dualde izeneko neskari bere aitona hil zela berri eman zioten. Ane Dualde izeneko neskari bere aitona hil zela berri eman zioten. Aitonaren baserria oinordatu zuen. Aitonaren baserria oinordatu zuen. Bertan gauz harrigarriak aurkitu zituen. Usebitea, norbaiten nortasun agiria, argazkia. Bertan gauz harrigarriak aurkitu zituen. Usebitea, aitona eroa ote zen. Argazkiak, egunkariak, jendearen laguntzarekin aitona pistak jarritu zituen. Misterioaren bukaera jakin nahi baduzu, irakurri ezazu arotzaren eskuak liburua.